Kaixo, ongi etorri Joko Onara, Gaztaren podcasta da hau, podcast feminista, espazio feminista, guretzako osatutakoa, danetik jorratzen dugu hemen, gai asko ekartzen ditugu eta erreferenteak diren emakume asko ere bai. Eta kapituluro hemen txistaten ditugu gure neskak, Loren Ekane Bilela Baitia. Hau, painoa. Hola neska, esan minotzun. Hola Salvador. Hola neska. Hola neska. Zer moduz, hauz? Painoa Victoria. Hola, ondo? Bai, oso ondo. Ustera zauze. Oso ondo, gainera gaurko gaia mamitsua da, eta gustatzen zaigu. Harremanak izango dielako, harremani buruz, zaintzari buruz hitz egingo dugu, harremanek egiten gaituzte gu, alaxe diote behintzat, eta gizakiok harremanak behar ditugu bizirauteko, alaxe diote. Hombre, bai, ni oso ados nago. Beharrezkoa dugu, ez da? Baina batzutan harremanak izaten die, pixka komplikatuak. Harremanei eta zaintzari buruz arituko gara, Kareta eta Bagatoz. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Loren Ekane Bilela Baitia. Harreman mota asko daz, lagunekin, bikotekidearekin, familia, lankideak, baina nik urote hasi irudi ederro batekin, lan politu batekin. Zuek holan ez dakit aukeratu beharko bazen dute norbait, harreman bat, ederra dana zuentzako, osasuntxua dana zuentzako, zein aukeratuko zinukete? Lorentzako, badakit... Esmatuko dugu, bai. Ez, lehen esan zuta inoari que vaya marrón. Off the record esan duzta, pixka marroia dala. Bai, egunaz pentsetan, eta esaten baut, nire aizta, pobrecito nire neba. Zaten baut nire neba, pobrecito nire aizta. Zaten baut zu ama, jolin eta aita zer, eta zaten baut zu aita ama zer. Eta gero lagunek, esaten baut zu bat, eta bestea, lagunek asko, orduen ez dut aukeratuko. Bi, aukeratua nahi arrebak bestela. Bai, aizta. Bai, a ber, nire ustez, niretzako neba arreben arteko harremana, nire kasuen, harreman oso politxe da, eta ez neuke gureko osta bere jaio eta bakarra izen. Begira. Probau bostean, nik neba arrebak eukiro dutez, betiko. Harreman politxe da, niretzako bai. Olat, marroia zuretzat. Bai, nik ere zailtasunak bat bakarra aukeratzeko, baino nik zorte hon aukiet baita familiakin, nire bi gurasoekin eramaten naiz oso ondo, beti daude boladak, anaiarekin eukin nire bolada nunez nintzen ondora maten, eta bain oso ondora maten naiz. Orduan zaila, lagunekin ere sentitzen dute harreman osasuntxoa detela, baina oaintxe bertan duela asko ez ditu dela ikusi, eta ordu nagoia behar pixka falta motatzen, baina bat aukeratzea oso zaila egiten zait, besteak hieloskor jarriko dialako. Igual ez dira hain osasuntxua. Hori zamin hauen, igual osasuntxuak ez die. Bai. Badira. Eta zu? Niretzako zaila da baita, egia da nik indotela galdera, eta esan espero zu kaldetuko sustasunik, Lore. Pues hor jartzen badezu. Barroia guretzako beste irako beti, no? Bitu, aukeratuko dut pertsona bat, bestiak asarratzen badie, sentitzot, amama aukeratuko neuke. Amamakin dauketen harremana. Eske nik pentsatu olatzuk esango zendula, mama. Amona. Eske olatzeke askotan indosku berba beran amamari buruz. Zura amona, oso presente dugu hemen, Bueno, pues amona Lolita, upa, ya está. Hori da. Inorezen aserretu, es beraia beste jerarkia bat dago. 81 urte. 81 dekoz eta supermodernea da. Konteta dauzkuz historio batzuk horatzek amanak oso polite. Oso moderna. Lolita, esan duzu? Lolita. Tanika amama Elenari besan gozat. Zaindu maite duzun hori dio kantak, eta guk gure gomitatua ondo zaindu nahi dugu, espero baiet, zaiatuko gara bentsat. Gaurko hame badaukegulako gure referentea, gure musikaria da bera, piano jolea, gitarrista, trikitilaria, pandero jolea, txika sobresaltoren bandan ari da, Iker Laurobarekin ere bai, eta bere bakarkoko ibilbidean murgilduta, azkena Olatzekin batera egindako klasekoa. Zuekin, Olaia Intziarte. Olaia! Epa denei, plazerra, gaur hemen egotia zuekin. Bai, berdin. Zuri begaldera iguala ingo dutzut, ez dakit errez izango dan, baina... Amatxi Maria Jesus. Ala. Erraz izango dina, ez da? Karo, ni nintzen hauen tesitura berdin galdera erantzuteko, como, ostras, que marrón, ez dakitzer. Errango dut amatxitaroa libratzen naiz, igual bai. Bai, igual bai. Ez que gainera bertzea itatxi amatxiak ez daude bizirik orduan erresa da, ez baina amatxi,
Amatxi eta amonak eta amamak marabillosak dira. Bai. Bueno, harremanei buruz, zaintzari buruz badakitola meloi handia dala, ez dakit askotan gertatzen jako, ez? Feminismoak esate duzku desikasi egin behar dugula. Harremanetan ere, zuek desikasi dozue? Bai, eta nik uste dut gaur egun bedik esikasten goazera, edo saiatzen gara, ez da? Bai. Bai, nire ustez, gero eta gehiago, batez ere gero eta harreman luzeagoak eduki, pertsonekin, nik uste dut desikasteko gero eta gehiago dagola, ez? Adibidez, herriko betiko kuadrilakin, karo, baituzu ja, txikitako esperientzia kriston motxila, kriston esperientzia motxila, orduan, badaude igual ohitura edo erlazionatzeko modu egon daitezke toksikoagoak harreman berri batean baino, ez? Igual orain ja, bakizu, mugako behi hartzen edo... Baita, zuk aukeratute, bai. Zuk bai, hoi da. Orduan igual kasik zailago da niretzate, benpin, harreman gerota luzeagotan desikastea. Eta komunikazioa, izaten dozu olakuetan ikusi dozu harreman bat ez tala bat ere osasuntxua, eta ikusten dozu toksizidade hori badauela. Hitz egiten dozu pertsona horrekin, ez da errexia izango, ez da? Niriz jatiru ditzen errexia. Ja, nik egierran, betiko lagunekin eta hola suerte hori badut gauzak pila bat solasten ditugula, eta ne ustez dela kriston suertea, denak egotea pixkat punto hortan edo, zure ingurua pixkat ongi aukeratzen eta ongi zaintzen, orduan. Zentzu hortan, gero badaude pertsonak, igual baituzuna pixkat begitartean edo badakizunak pertsona horrekin ez dagoela harreman osasuntxu bat, baina igual ez dago konfiantza nahikoa, edo ikusten zu berekin solasten astea ez dela baliogarria izango, igual izango dela kasi kontrakoa, orduan igual gehiago kostatzen da, ez? Talakoetan, zer? Ez que askotan bai, desera ikitzen guaz, baina ohitura batzuk hartu da zuzenean nogaz, horregaitik beratin jona harreman luzeak hasi jauko ustetan da, ze ohitura batzuk atzen zuz, dinamika batzuk, harremantzeko dinamika batzuk, pertsona batzukaz, ja badeko zuze, ja eraikitxe. Orduen, zuen harremanari buelta bat emotea, eta zelan egoten zari nori guzti zaldatutea, eske oso gatza da. Orduen, askotan iten duguna da, igual, pertsona horietaz aldendu, ez da? Berbain beharren eta saiatu beharrean aldatuten, askotan... Joske, batzutan ere ustez balantza batean jarri behar dela, eta batzutan ez dula denak balio, eta igual ez dizu merezi ere ez. Bai. Harreman hori elikatzen jarraitza zertako. Osa, badakizu beste pertsonak ez daukala gauza batzuk aldatzeko asmorik, eta hori, baditugu ja harreman osasuntxuak ematen digutenak behar duguna, batzutan zertako insistitu. Batzutan igual beharrezkoa da, harreman horretirerako laneko kideakaz, edo familiako nonor, eta hori beharrezkoa da, egin behar duzu, eta nik uste dutela hori el papelón. Hori bedela marroia eta zure galdera, lehenko galdera. Eta ditxosozko botere harremanak ere bai, ez? Ez bakarrik igual toksikoak dienak, toksikoak be badie botere harremanak. Baina igual ez zara konturatu eta harreman batean zauz, dana dalakoa, bikotekidearekin edo bestela, eta botere harreman batean zaz, eta konturatu gabe iritsi zara bertara. Hori nola... Gaina bi aldetan egon zaitezke. Hori ere bai. Zer? Igual emakume izan da, igual badakagu tendentzia handiagoa erortzeko menperatuan, baina gero, dakit, gu adibidez posizio privilegiatu batean gaude, eta litugu euki botere harremanak beste pertsonekiko ere bai, eta igual ez gara konturatu ere egin. Ja, erabat. Gertatu zaizu igual botere harreman batean egon eta konturatzea, ostras, hau zer da, eta edo ez tozue sentidu dalako. Ez paseu. Bai, nire bai. Zuri bai. Niri bai, eta ezo hartu izana, eta bai egon igual inguruko jendea abisatzen edo, eta gero, hartu terran, ostras, klaro. Osa, eta puntu hori da nahiko ohartzen zarenea, erraten zu, klaro. Eski honen gatik hainbertzea gauza, eta igual horru lertzen duzu, bai. Dana. Eta garrantzitsua iruditzegat, zuk esatozuna baita, ze batzutan igual zuzara, ez? Botere hori edo menpean dozun norbait dauketzu eta ez zara konturatzen, ez zara konstiente hortaz, ez?
Bueno, hori meloia eta bentzete hausnartzeko moduko zerbait. Askotan entzun dut, oso modan dau esatia, zure buruarekin espazaz ondo, ez tozu inoiz harreman on bat eukiko norbaitekin, ez? Zure burua osasuntxu bilakatu arte, ez tozu lortuko. Nola hartz? Adozaze? Ez que justo badago antzeslan bat album izena duna, eta justo esaldi hori esaten du intzalkainek emendekan musu bat beretzako, bere monologo batean, eta hori dela super trampa. Zeren, daude sisteman mekanismo batzuk gu ez egoteko gure buruarekin gustora, eta gure buruarekin ez eukitzeko harreman sano bat, eta gainera, esaten dizute, zure burua maite ez badezu, jendeak ez ditula maiteko. Pues, ala, jun, buelta, zerbait jebiago ez esateagatik, jun buelta bat ematea. Eraman zaitezke superleku ilun batera, zara nahi dut. Ez, eske, nola da tipiko esaldi hau jarri zena, supermodan sareetan. Eske, ez dakit nola zen, baina zaindu, oza, maitatu zure burua, ez dakitze, edo nik ez badut nire burua maite, nork maiteko nau. Tia, pues edo zeinek, oza, nahi dut. Oza, ez, eske bertenen du, oza, nahi dut, eske bertenaz, se me va a ir la vida, nahi dut. Eske, ze esperantzia metan edo zu pertsona batei mezu hori sartzen mani maio zu hemen. Eta gainera jarri zen, oza, super modan bezala, eta baldimazten bezala, erabat, alduntze mezu bat, ez al revés. Oza, irakurtzenen bakotxan zen, como, oza, de verdad. Eta genera, zu espazera sentitzen, zure harremana zugaz espada hona be, askotan da, beste batzuk azdeko zuen harremak gaitik, horregaitik da, zelan sentituten zelan zu, horrek eragin da. Orduen, bueno, kontraesan bat beba da, hori. Bai, azkenean da autokulpa, ez? Errua zurea da, berriz ben ere errua, ez? Eta ez badot nire burua maite, gainera nire errua da, eta nik inbiaut lanketa hori, eta igual beste faktore asko da, ez da? Dejate querer, no? Hori bai, zen batzutan igual, ez tozu zure burua maite, baina ez tozu usten. Usten, hori da, itxi. Zuek esate dut, zuek maite duzu jendeari maite zaitut? Edo euskaldunak zari eta ez duzuen nahi, ez da? Nik bai. Zaten duzu. Nik, bueno, igual, batzutan. Baina, gure duzu esan, zer dinozu, zer da esan? Osa, maite zaitut, hartuta maite zaitut, esan. Holan, ez dut esaten askorik. Ez tekote ohitura hori nire familiakoak adibidez. Bueno, nire izteko bai esaten dugu askotan, bai. Nahiko kariñosa da. Baina nire gurasokaz, horrek gauzek ez dutez esaten. Nire lagunek, igual lagun arteko harremanetan, bai izaten da gehiago, holako esaldiek esaten dire gehiago. Baina nire ustez, ez tekie horren beste pisue. Osa, guretesan, batzutan, pelikula amerikanotan, asko esaten da, love por aquí, love por ahí, love, I love you, eta batzutan da, osa, te acabo de conocer, eta, I love you. Eta, jolín, a ver, hori guzurre da, lehenko gauzea. Orduen, bueno, baina igual beste zentzu bat dela, ez? Osa, igual da, ai, me encanta, solako zerbait, ez? Ja, bai, akauen, nire ustez, asko, egunero zaten badot, maite zaitut, egunero, edo zein momentuten, akauen hitzorrek pisue galtzea, niretzako, bai usteot, gehiago esan beharko neukela, baina ez neuke gureko egunero pertsona batek niri esatea egunero hori, ze ostantzean balioa galtzen dugu. Osa, hola esatea lez, kaixo esatea lez. Ez dakit zelan... Maite zaitut esatu zunean, benetan esaten dozu. Bai. Eta hori da entzun bai, dozu. Esaten batzut, mitizitit, hori ja ez, hori da bromatan. Baina, hola nondo esan da, gitxiten esaten dut, bai. Hola, ja, eta zuk esaten dozu. Mitizitut esaten dozu. Nik mitizitut ez dut erraten, baina. Igual hasiko naiz, Nik erraten dut erran, baina, behar baino gutxiago uste dut. Baina ez sentsazio horregatik, igual gastatuko den sentsazio horregatik edo balorea galduko duen sentsazio gatik, baizik eta naizelako super euskalduna. Ez que horregaitxit da. Nik uste baiet. Beste herrialde batzutan oituria dekie erabiltzeko. Bai, nik uste baiet. Eta, zakit, igual lagun artean bai erraten zuna, igual gehiago
ez igual maite zaitut, baino bai. Jo, tia, ez dakiz edo. Edo igual mezu baten, love you. Ba, karo, beste hizkuntza baten da, orduan ez teko pisu handirik. Ja, hoi egia da. Edo... Love you. Bai, txurri, botatzen zaitut faltan, zakitze, jarran duzu txurri. Ja, esan duzu txurri, orduan, ja... Barkatu, txurri euskalduna ez da. Super euskaldunak. Love you, txurri. Pisue galtzen deu, horreitik pisue galtzen deu, ja, enboten deu, payasa basarala, o sea, totalmente. Ematen du, porque nada que ver con la realidad. Bueno, hori begia da, gizakiak dependiente gara, eta igual ez dugu esaten maite zaitut, baina bai behar dugula besteon maitasuna. Bai, eta igual esaten dugu beste modu baten, osea. Hori esan barnu, gero daude maite zaitut esateko erabatzuk izan daitezkenak ez dakite, ikusten dezula lorek hotza kala orduan hartzi duzu gertxe bat amate jozu. Hori esaten aitzea, maite zaitut. Ni oso maitatute sentitzen az nire familiengan eta ez tozti esan maite zaitut, inoz, bez? Nire amak ez duzte esaten, loretsu maite zaitut, eta nik badaki maiten hauela pilo bat. Osa, ez dakit, beste modu baten espresaten dugu zorrek eusek. Gizarteak askotan inposatu gaitu, edo nik behintzat hola sentitzen dut, harreman erromantiko, heteronormatibo horretan bizitzea, eta elkar bizitza hori osatzea, ez da? Eta horrek presio handia dakar, noski? Ez dakit, zuek sentidu zuen presio hori, familia eredu bakar horretan esteana, eta proiektu hori edo mantentzeana, nola ikuste duzu, presioa badauketzue? A ber, nire kasuan iatean nintzen heteroarautik, orduan, bueno, pues, kanon bat ez dut bete, baina... Bueno, heteronormatibotik aldentzea behi izalik heterosexuala izan da, ez? Bai, ez? Bai. Famili eredu diferentea. Baina, bueno, ez dakizuk nola bizitzen duzun, igual esplikazioak eman behar izan duzu horregatik bakarrik. Bai, bueno, hori denbora guztian gertatzen den zerbait da. Azkenan gizarteak aurre suposatzen zaitu hetero bezala, eta gero, naiz eta heteroa ez izan, gero arau batzuk betetzera bai, ez? Osea, jendeak hobeto ikusiko du ni arauan sartuta egotea eta bikote formal bat eukitzea, ezakit, polimaitasuna harreman batean egotea baino, hori beti nik uste beti gertatzen dela de normalitatetik kanporago, epai gehiago jasoko dituzu. Eta zer da harreman normatibo bat heterosexualaz aparte, monogamia eta adin bategaz batera bizi bersarie, etxe batek berzue bion artean, gero beste adin bategaz eskondu bersarie, umeak euki berzuez, osea, arau asko dauz. Eta ja heltzen garenean 30 urtera bueltan gauzenean. Batzuk heldu gara, Bueno, ni bueltan nao. Ni ondino heldu, baina gertu hau nago 30-tik 25-tik baino, orduen, ja entzuten da zuzolako gauze, jente azten da eskonduten, umeak eukitzen eta ez bako zu ondino bikotea berez. Ez que da, ez teko zu ondino, ez que hori da gauzea. Ez que ondino ez teko zu bikoterik, deko zu nadinegaz. Eta edo bikotea badeko zu, eta ez baserie bizi batera, edo ez badozu ezitzen gauze asko batera, baina ez sarie bikotea, edo lagunek baino sarie. Zer sarie? Ja, zer sarie. Ze importa datu. Zu zeguzun, ni sorientu izetea ez da, itxistezun lasai, sorientu naz. Baina jendeak ez du onartzen, eske hainez ja berritxola esan, como jendeak, gente que no me entiende, zakete, baina egia da, pila batetan ulertzen, gure eskemen barrenean sartzen ez dena dela, como, ez da berak ulertzeko, baizik eta non baitetik joal izateko eta enkasilatzeko kategoria batean sartu eta irudi hori edo nola perzibitzen zaitun zu eta zure bizi modua, ez? Bai. Berak ulertzeko moden, ez tere ulertuko, orduen, berak ulertuteko ondo, zukin behar duzu berak gure deuen moduen. Ez da ulertu, ez da? Bai, bere terminoekin, eta zuk azalduta ere, pues vale, que tienes, no sé, que foi amigo, o lo que sea, pues bere terminoekin ulertuko du. Eta jazta, eta igual ez dut zango, baina barruen hori okiko de, ez da beran, hau ez da serioa. Ez dakite eukidezuen aukera irakurtzeko Noemi Kasketek dauka, eske, duela gutxi erakutsi zidan, taldekide batek, eta flipatu non, dauka eredu bat, kontratu batena, harreman
zuk eraiki nahi dezun harreman mota horren kontratu eredu bat. Orduan, bete behar dituzu klausulak, eta igual, lehengo galdera, ez? Monogamia eukiko dugu, bai ez, monogamia baldin badekazu, asko ia ez dituzu bete behar, baina, eukiko dugu, harreman ireki bat, edo poliamor, edo zakizeta, eta hor definitzen du puntuz puntu, ze aukera egin ditzakezun, eta zer ez, norekin liatu zaitezke, norekin ez zakizeta, hori, konstituzioa bezala. Bai, irutu ditzaidan behintzat, abia puntu bat, harremanak berdefinitzeko, ze bestela harreman romantiko batean hasten zeanean, askotan, gaur egun ja aldatzen ari da asko, baina askotan aurre suposatzen da, esklusibidadea eta hainbat gauza eukiko dituzula, eta kasu horretan mundu bat irikitzen zaizu. Arazoan nik uste hori da, mundua irekitzea, ze monogamia badakigu zer dan, probau dugu, ikusi dugu, urteatan eta urteatan, pelikulatan, gure inguruen, badakigu zer dan. Baina monogametik kanpora basoaz, ja ez ezaguna da dana. Eta nik uste jente askori ez ezaguna danak bilurra moten dauzkule, ez da? Ze hor aukera piloa dauz. Ez basara monogamoa, zer zara? Jo, aukerateko zuz, piloa. Harreman bat pertsona bategaz euki aldozu ez irekia dana, edo pertsona bategaz baino gehiago batera harreman baten, edo bategaz egon baina beste batzukaz sexua harremanak euki, un mundo de posibilidades. Orduen, jenteari esaten zezu hori dekozula jazte gulertzen, eta hori ez da serioa, eta jazta. Baina eski gero aldi berean, esaten zu hori dira gauza modernoak, hori ezagize, gazteen kontua, ezagize, eta gero aldi berean bizitza guztian existitu da, bikote harreman bat, matrimonio bat, eta empresa bazkaria, amantes por aquí, por acá, ezagize, osea, sekreto mantentzen bada. Relación abierta o polígama unilateral, baskotan, eta X, bai, horrere eukiko zuten aukera kontratuan jartzeko, baino, por lo que sea, ez dute kontratua bete. Ze interesgarria, eta azkar pasau jaku denboraz, deia, ez aduzta erlojuak bukatu, benka. Beste galdera bat, azkenengo galdera. Venga, azkenengo dutzut. Beti hor harreman romantikoak eta autobestia, baina lankideekin harremana. Zu taldetan ere aritzen zara, nola da, ze harreman dauketzuzuk lankideekin, zure taldekideekin, nola eramaten duzu biran egotea? Ja. Ostras, hau da, nahiko galdera marron ere bai, porque, karo, egia da, musika gintzan aritzen garenok, haunitzetan, ondoan duzun jende guztia edo eguneko haundi bat, direla gizonezkoak. Orduan ja, erran nahi dut. Partimos de la base, igual jo margarela ez dakit nora jotzera, eta zaude ja jo bar duzun lekuan, esenatokian lo que sea, eta mundu guztiak ez taldekideek, baina bertan dauden langile gizonezkoek aurre suposatzen dute, zu zarela pertsona bator, gainera, niko 23 urte ditut, eta como, bueno, egongo da hemen, pues, bai, lagun edelako, nitzer dakit. Eta aurre suposatzen dute, pues, ez dakizkizula gauzak, orduan, ez dire joaten zure gana gauza konsultatzera, ez dire, pues hori, igual biltzen dizute pianoa, haiek zeren uste dutezuk ezin duzula pianoa bildu, oza, kizkit lau kable kentzen eta kriston pila pisatzen du, baina sartuko dut kaja. Segun jo ez gertatu olako zer, ez da. Osa, ez, olako gauzetarako da, erabat mundu gogorra, orduan, haunitzetan taldekideak nire ustez implikatu barra direla, eta nik benpin, bai horreinagon espaziotan badut, ulertzen autenaren suerte hori, eta, adibidez, nire proiektuakin ni naiz emakumezko bakarra, baino, Maialenekin joten garenean ere bai, ulertzen gaituzte biek, zentzu horretan nire ustez, arren ez bezala, edo nik eratzen baina, jode, este gilipollas, oza, ez? Hainitzen kable bat biltzen, utzi kablea biltzen, oza, egitan, Eta, como, que pasada. Igual, de repente, azten dizkizute gauzak egiten nahi dutelako zurekin ligatu, eske hori ere pasazait, eske da, super iluna da, super turbia, orduan ere ustez... Edo irakasten, niri indaztie. Bai. ¿Quieres que te enseñe cómo se pliega un cable? Jo, venga, enséñame, por favor.
Eta horako gauzek, zuk galdetu barik, zuk lehengo, ez esaten bauztezu, ikusi ostela zelan plegetan dut eta dite dutela txartu, zuk igual dinoztezu, jolan iten bazu gehiago irango txukable batek, baina ez, batzen hasia aurretik, ezer jakin barik, eta ez doaz mutien gana, gitarristen gana, batek joran gana, ez niri ez, eta hostie, zena emakumea, eta gaztea, eta dine, horrek izteko putei perez. Hemen esan aldire. Bai, esan nahi dozuna. Lazarratu. Oain galdetzen zuen, dugarren temporada. Azkenengo atatian. Bueno. Bai, harremanak lanekon artean guai dauz, zuk aukeratzen bauzuz zure lankideak. Ze musika munduen espazu aukeratzen zuk, toka baldatuz, bueno. Baina eski, uneko duna ez dituzu aukeratzen inoiz, beti zoaz leku berri batera eta gongo da jende bat aukeratu ez dezu. Baina betiko talde finko. Hori dinot, hori da egun baterako. Eta beti sartzen datu eta hortik urte mal batzutan ez, baina. Bueno, nik aukeratu dut lankide bat, hemen txedau gainera. Andrea Aranburu. Ze pelo. Ez ondo lotuta. I love you to the moon and back, girl. Miticity. MTZ. AGD, asko gure hotzut. Kriston lagun hona zara. Hori ez duzu kontrolatzen, Klos. Kriston lagun hona zara. Aiba, erabiltzera zeko nahi. Zara gara. Klos. Este belaunaldi bateko. Eba, Klos, geratu. Orobil. Bueno, zentratu gaitezen. Venga, Andrea. Gaur aurkeztu baizuet, Alai Beko Marra Art erabiltzaile Instagramen edo Alaia Gaztelumendi sortzaia. Bea da oi hartzuarra eta margolarie, muralista eta arte zitzaia. Eta da artista bat oro hartzatik, edozein euskarrin gainen sekulako artelanak itxeitu. Igualdi horma izan, edo oiala izan, papera, buztina, misea, bueno, artista hutxe da. Berak azalduko digu guain, azken aldin, hormalanetan ibiltzen dalako eta zergatik dan hain garrantzitsue komunitatentzat beak itxen non lana, baina hoi baino lehen azaldu nahi zuet, hormalanak eta itxe itxunen, uztartze itxula margoa eta mosaikoa. Eta mosaikoa itxako garaien gaina, bueno, material bertziklatuk erabiltze ditu, así que oso ondo. Azken bilanak edo handikin ditunak, die oi hartzungo putza ondira, eta Laudioko alduntze eskola. Orduan, eraberri ditu, eraikin hoien, bueno, fatxada edo kanpoko aldea. Eta beti saiatzen da, herritarrak edo herritarren parte hartzea sustatzen olako proiektu, eta pixkat izateko horma edo mural kolektibo bat. Isildungo nahi zatek hanbeak azalduko igu ezin hobeto. Ia, entzungo dugu. Biak izan duziran proiektu kolektiboak, herri mailan bultzatuak, eta emakumeak protagonista. Izan ere, ulertzen genuen muralak osatuko ziren bi espazioak emakumenak zirala. Laudiokoa herriko alduntze eskola berrian osatu zen, eta oi hartzungoa putzu handira proiektua labaderoan, herriko guaralekuan. Historikoki emakumeen arropa garbitzeko toke izan dena eta baita ere biltzeko gunea. Bertan bildu ginen, belaunaldi ezberdinetako emakumeak ekintza sortzaile baten bueltan eta osatu genituen mosaiko muralak elkarrekin, ezta? Biak izan duziran oso proiektu potenteak. Nik uste herriko emakumeek eskertu genuela biltzeko gune artistiko hori. Eta bueno, ni pertsonalki, niretzako nire proiektu kutxuna dira. Proiektu individuala baino askoz ere sakonagoa direlako. Eta, bueno, azterna edo arrasto handiagoa uzten didatelako. Guen, zertxo baite hobetu lertu ezuen ikazaldutakoa bai, ez da. Bai, eta garrantzitsua kolektibidade hori, ez da? Hoi da, eta gero herrin erakustea eta horrelako puntukeotea, danan arteen sustatzeien proiektuke izateko. Eta gero ere, bestelako artelanak itxe itxu, adibidez, horrik ikusten deun mise handi hori, da urtaro bate, urtaroen inguruko lan bat inzolako, ze urtaro uste zuen dela? Nik balekin baino, ala ere hori izango. Kolore gaitziko da azkena. Bale.
guaintxe grabatzen aigan momentuetan udazkena da, orduan, oso aproposa. Eta gero beste hau hemen ikuste zuen arropa kolekzioa, da Aia izeneko bilduma. Libe Sagarzazu moda jasangarri diseinatzaiekin eta kapenekin, elkarlanen indako proiektua da, 0 kilometrokoa, bertan indakoa Goitibera, eta dau Aiako harritan oinarrituta, bertako dielako sortzaiek, Hondarribiko, Koihartzungok eta guzti hori. Eta azken hau da surf kolekziokoa, Txap izeneko surf kolekzio batekoa, entzuten ari zareten ontzat. Nola deskribatu bere artelanak? Hombre, oso moderno diez, pixkat abstrakziotik ere bado. Oso abstraktua da, bai. Baina, ez haztu, hortxe daula Instagram hartarako. Akorratzen az gizon artistekin eta ez ditut nahi aipatu. Ikera pentsatuet, referente berri badauke guaintxe bida, Alaia Gaztelumendi orduan. Txekeatu eta hortxe izango ez dudana. Sartu YouTubeen ikusten. Boisa marro, batzutan deskribatzearekin igual mugatzen da eta galtzen dira gauzak, osak beto ikusten badezu, Spotifyen edo BTV podcasten basauzie, sartu YouTubera. Hori da, sartu YouTubera eta ikusi, hemen txegure onduen da zen artelanak. Andrea, eskerrik asko. Ez da zer. Urrengora arte. Olaia, mila esker zuri. Mila esker honitzu, Plazer handia izan da. Berdin. Eta, urrengoan geratuko gara kafe bat hartzen eta luzarua, bez? Hoi da, hain super motxa. Oso motza, ez da. Sorpresa. Sorpresa. Hola, mila esker. Kerrik asko. Urrengora arte. Eta Lorenekan ez duri bai. Eta zuri Ainhoa Vitoria. Eta zuei eskerrik asko. Hortxe goteagatik eta urrengora arte. Aio. Aio. Gaztea.